Arreba zaharrena, Iseko Edurne, uste dut bera izan zela, amamak hartu eta Mendizabal fabrika zeukatenak, hemen bazeukaten txalet bat, Mendizabalen txaleta, gogoratzen baduzu. Orain sanidazio edo instituto edo horrenguruan zegoen, eta neskame joatekotan adostuta edo etxera eraman zuela aurkezpena egitera. Eta etxean sartu ziranean edo amama eta Iseko Edurne bia batera joan ziren eta etxean dereak hartu zituela eta galdetu ziela gazteleraz, claro, ¿y cómo se llama esta chica? Da nire amamak esan Edurne eta besteak Edurne, pues en nuestra casa se llamará Nieves. Eta amamak esan ziola Nieves? Oinarten be pobrik izango zan da, pobri hauek eskazan izango, eta beti izangoaz Edurne eta hartu eta etxera eraman. Eta ez zuela utzi, neskame gintzen. Beraz, amamak karlista familiatik izan arren, bazaukan euskaldun izatearen duintasuna eta arrotasun punto eder bat, eta pobreak izan arren hartu eta etxera eraman zuen neskame utzi gabe. Beraz, hor nire amamari esaten dut, postasunez.